kontaktu zen Goierri eskolakin eta erabaki zuten proiektu hau egitea, hainbat ziklokin, elbarriaren mutiko batentzako bizikleta eraikitzeko. Hainbat ikasleak proiektu honetan parte hartzen, 3 ziklo, konfinantzak eta administrazio zikloa, soldadura zikloa eta diseinu zikloa. Hasi zen ezaugarrik kontuan hartuta, beraiek egokitutako biziklo bat. Ingenuen gure ustezko diseinu bat, ingenituen gauza batzuk aldatu behar izan die gero azkenen fabrikatu inbertzalako eskolan soldadurako ikasleek ingo zuena, goindako aldaketak egiten eta egokitzen hemen fabrikatu ahal izateko. Gauza asko hartu behar kontun bai ekonomikoa, fabrikatu ahal izatea baita ere, pixue, han edukiko ditu zaitasun horiei aurreikusi behar dituzu, ze lurre daun, baita bultzatzeko zera bat behar zula, hori denak azkenen kontuan hartzea. Gure helburu nagusi izan da finantziazioa lortzea, bizikleta hau eraikitzeko materialak lortzea, fabrikatzeko dirua lortzea. Hasiera batean duda gendu, jendea preste egongo zen gauzak egiteko, laguntzeko. Oraindik ere motivazio extra bat ematen dira, laguntza bat behar duenari ematetik, beraiek egin dezaketen hori zertaraino iritsi daiteke. Zu jartzen pentsatzen eta pertsona izango dela eta orduan bada. Responsabilitate handia.